Inprentaren jabeak erabakitzen du zer argitaratzen den, zer irakurtzen den. Azken buruan, zein ideia esartzen diren jendarte batean, hegemoniko edo normal gisa. Egun, inprenta edabide handiak dira, gehien-gehienak kapital handien menpekoak, bankuak, eraikuntza enpresak, inbertzio funtzak. Kapital horrek erabakitzen du, zuzenean edo zeharka, zein kontu bihurtzen diren albiste, zein gai eta herrialde diren informazio agendan, eta batez ere, nork duen eta norkez iritzia emateko eskubidea. Haien arau argia da, ez jo inoiz aipatu kapitalen, interesen edo irudiaren aurka. Gauzak horrela, arau sakratu hori betetzen duten kazetariak kontratatzen dituzte, eta betetzen ez dutenak kaleratu. Irratian eta telebistan, esaterako, ondo baino beto ordaindutako aurkezleak ustezko prentza askatasuna iragartzeaz eta bideratzeaz arduratzen dira. Ikus dezagun, zer nolako soldata jasotzen duten izar mediatiko horietako batzuek. Espainiako hedabideetan, adibidez, Carlos Herrerak 8 milioi euro jasotzen ditu urtero Kope irratian. Ana Rosa Quintanak, Telecincoko goizetako magazin baten zuzendariak, 4 milioi euro urtean. Eta bere luxuzko etxe bizitzan elkarrizketak egiten dituen Bertin Osbornek, 1,4 milioi euro urtean. Horrezagatik, pertsona horien saioetan iritzianistasuna merkatu askea, NATO edo Espainiaren batasuna gogobiziz defendatzera mugatzen da, edo Venezuelako presidentea sutsuki iraintzera. Aurrekoa jakinda, ez da harritzekoa. Posible da halako diru sarrerak dituen norbaitek bere saioan ahotsa ematea kapitalismoa ez bestelako aukerak planteatzen dituzten pertsona edo elkarteei? Leku egitea, Espainiako enpresek Latinoamerikan eragiten dituzten gizarte eta ingurumen ondorioak aztertzen dituzten azterketei, adibidez? Ba al dago aukerarik Bertin Osbornek Evo Moralesen edo txabismoaren alde dagoen norbaiti edo bankuak nazionalizatzearen aldekoak direnei hitza emateko? Galdera horien guztien erantzuna ezezkoa baldin bada, zergatik esan honi prentza askatasuna?